Gaur egin nahi genuena da Euskaratek ikastabaren aurkezpena. Ondala pare bat hilabete jaso genituen Euskara erabileraren kalenerketaren emaitzak hemen berri zen, eta bat ematen bazinieten hemen aurkeznean, kirol arloa zen, batez ere kirol arloan euskara gutxien erabiltzen zen arloa. Berri zen erabilera ehuneko 7koa atera bazen globalean, kirol arloan egin zen neurketan ehuneko 5 zen erabilera. Zerbait egin behar zela, eta eskerra badagoela kirol munduan nork egiten duen euskararen aldeko apostua eta antolatzen dituzen nolako ikastaroak, eta udaletik pentsatu dugu oso interesgarria izango litzatekeela ikastaro berriz ekartzen. Danok ezagutzen duzuen, Koikili Lertxundi nire eskerrea eta Albert Iturraspen nire eskumakaldean. Ikastaro izango dira, bat lehatzen bigarren zikloan egingo dena, eta beste bat lehatzen bigarren zikloan. Nire sartu ja ikastaroaren mamian, horretarako dira Koikilitatean, eta orduan, ez dakit zuetariko hasiko den. Eskerrik asko, etorgatik zuei. Azalpena ingo zer euskeraz, baina gero ere azalpen txiki bat ingo erderaz, zer badaude komunikabide batzuk erdaraz ematen dituzten berriak, eta eure gentiratzeko ere erdera erabili beharko dugu. Bi proiektu izango dira, lehenbizkoa Euskaratek erra aipatu duena Carmenek, eta gero horri Euskaratek deitzen diogu Euskara eta teknologia berriak lantzen dituelako. Bi talderekin egingo dira saioak, oraintxe urtarrila, oraia bitartean, eta taldeok izango dira gazteen taldea, horiekin bi saio egingo dira, batean ulermena landuko da, eta bestean deskribapena eta irakurmena. Funtsean da, baian edo ni joatenen pertsonaren inguruko deskribapen bat egitea. Helburu euskara lantzea da eskola barruan, eta hortarako esan bezala, ulermena, idazmena eta irakurmena bezalako atal garrantzitsuak edo edukin garrantzitsuak landuko dira. Gure presentzia importantea izango da, bat ere umeak motibatzeko orduan, baina gure iritziz importanteena dira edukin horiek lantzea. Gero nagusikin beste 3 saio egingo dira, haueten ere ulermena eta deskribapena irakurmena lanko dira, baina taldean beste saio bat egongo da teknologia berriak lantzeko. Hau da, ume bakoitzak egiten duen edo irakurriko duen deskribapena soporte teknologiko batean egina egoteko. Eta hori izango da eskolan euskara lantzeko egingo den egitasmoa. Gero bestalde, eskolaz kanpo beste egitasmo bat landuko dugu, Euskal Coaching deitzen diogun egitasmoa, eta izan esaten duen bezala, kasu honetan da euskarazko entrenamenduaz. Hau futbol elkartean aplikatuko, berrizko futbol elkartean, eta hortxe bi talde egongo dira. Batetik nesken, alebin taldea, horrekin 3 saio egingo dira, eta ero bestalde batetik neskak eta infantiak. Horiekin beste 3 saio egingo dira, elkarrekin egingo dituzte saioak, eta esala guztira 6 saio izango dira. Zein da saioen helburua? Helburu nagusia da Berriz udalerriko futbol taldeetan euskaraz sentsibilizatzeko kanpaina praktiko bat abiaraztea. Eta horre kokatzen da gure egitasmoa. Hau da, nahi duguna da pixkat eskolatik euskara atera eta kirol mundura ere, euskararen erabilera pixanaka alika normalena izateko kirol munduan. Eta kasuetan
futbol munduan. Gero beste helburu batzuk ere daude, adibidez entrenatzaileei euskarazko saioak ematen irakastea, futbolari euskarazko lan saioak jasotzea, entrenatzaile eta futbolarien arteko komunikazioa euskaraz izatea, futbolarien arteko komunikazioa euskaraz izatea, entrenatzaileei lan saioak euskaraz emateko langida bat eskaintza, aukera berdintasunaren alde lan egitea, horregaitik importantea iruditu zitzaigun neskekin ere saioak ematea, euskarari berari ere prestigioa ematea, azken batean Ander Gabiok hemen hein handi batean horretarako gaude, atletik kluban implikazioa lortzea, hori ere euskarari prestigioa emateko helburu horrekin lotuta dago, eta azkenik komunikabideak euskara eta kirolarekin inplikatzea. Horiek izango daiteke bigar mailako helburuak eta horiek bete ezkero lehen aipatu dudan helburu nagusi hori hein handi batean ere lortuko genuke. Orduan, honekin bukatuko dugu gure lanarekin eta gure kasuan ohore handi bat da bai eskola barruan eta bai eskolaz kanpo ere euskara bultzatzeko ahaleginak egitea eta horretan pixkat laguntzea.